Ezagutzen duzue arrantzale mexikarraren ipuina? Kontatzen da, bazagoela behin arrantzale bat, eta etxola txiki batean bizi zen bere familiarekin. Eta goizetan irteten zen arrantzatzera, arrain batzuk ateratzen zituen, eta gero etxera bueltatzen zen, lasai ederrean bere familiarekin arrain horiei jatera. Behin hola, Wall Streeteko gorbatadun bat hurbildu zitzaion, eta esan zion, aizu, zergatik ez dituzu ordu gehiago sartzen arrantzatzen. Horrela, arrain gehiago ateratzen ahalko dituzu merkatuan saltzeko. Eta arrantzalea galdetu zion, eta hori zertako? Eta besteak erantzun zion, horrela, etekin gehiago izango dituzu, eta itsasontzi bat erosten ahalko duzu arrain gehiago ateratzeko. Eta arrantzalea galdetu zion, eta hori zertako nahi dut. Eta New Yorkekoak orduan erantzun zion, orduan askoz arrain gehiago ateratzen ahalko dituzu, arrain gehiago saldu, etekin horiekin flota oso bat erosten ahalko duzu, eta langile pila bat izan. Eta horrela, aberastu egingo zara. Eta arrantzalea galdetu zion, eta zertarako hori? Eta besteak erantzun zion, horrela, azkenean, oporretara joaten ahalko zara, zure familiarekin, lasai ederrean, atxaldeetan arrantza egitera. Zein da gure arazoa orduan? Ziurrenik, Greta Thunbergek esaten zuen bla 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 hori da gure arazoa. Ez dugu arazo bat informazioan, txosten pila bat ditugu. Ez dugu arazorik alternatibetan, alternatiba andana bat ditugu. Gure arazoa ekintzara pasatzen ez garela da. Horretarako dira hain zuzen ere bideo hauek. Ekintzara pasatze hortan, aldaketak proposatze eta egite horretan, lehenik eta behin aldaketa kultural handi bat eman behar dugu. Horregatik kontatu dizuet arrantzale mexikarraren ipuina. Gure kultura gehiagoaren kulturan oinarritzen da. Laik gehiago, arropa gehiago, bidaia gehiago, ligatzea ere gehiago, dena gehiago, ezta? Nafarroan, adibidez, astero 60.000 kilo arropa biltzen dira. Botatzen direnak. Horrek esan nahi du, merkatuan beste 60.000 kilo arropa sartzen direla. Eta guzti honek nora eramaten digu. Gazteok, inoiz baino, okerrago gaude osasun mentalari dagokionez. Suizidio tasa da gazteetan heriotza kausa nagusietako bat. Horregatik, proposamena, kultura arloan da, adibidez, nahikotasunaren paradigma hartu beharko genuela. Gehiago beharrean, nahikoa asetuta nago bilatu beharko genuke, ez? Eta horrek eskatzen du, adibidez, dirua denboragatik ordezkatzea. Denbora gehiago, eta ez diru gehiago, kontsumoa ongizateagatik aldatzea. Eta norbaitek pentsatuko du, hori hippien kontuak dira. Ez dela, ikerketek esaten dute, gutxi gora bera, urtean 12.000 edo 20.000 dolarretik gora, zoriontasuna ez dela gehiago igotzen. Europako herrialde batzuetan, adibidez, aurrei galdetu zitzaien ea zer nahi duten, zer behar duten ongi bizitzeko. Bakizue zein ziren lehenengo 3 erantzunak, denbora, lagunak eta aire librea. Beste modu batera esateko. Planetarengatik egiten alduzun gauza honenetako bat da, bora-borako hondartzara joan beharrean, kontxara joatea zure lagunekin. Horrela gainera, sareak eta lagunak estutzen dituzu eta planeta zaintzen duzu. Plano materialago eta ekonomikoago batean, trantsizioaren ideia da errepikatu behar dena. Trantsizioa. Leheno erran dugu, eskasia material eta energetiko batean sartzeko arriskoa dugunez, orduen krisia sartzeko aukerak ditugula. Krisiaren aurrean trantsizioa aldatu behar da, modeloz nolabait ere aldatzea. Trantsizioa 3 ideiekin nolabait ere betetzen aldugu. Lehenik eta behin ekonomia zirkularra. Horrek esan nahi du, produktuak modu hobe batean diseinatu behar ditugula, erresago birziklatu eta konpontzeko. Ez da posible, Madrid batean edo Donosti batean, ni nire kaskoekin konpondu nahian joatea eta ezin konpondu izatea eta beste berri bat erosi behar izatea. Hori ez da posible. Beste ideia bat, deskarbonizazioa, hau da zentrala. Ez baditugu erregai fosilak uzten, haiek gu fosilizatuko gaituzte. Eta 3. ideia bat, polemikoagoa dena, baina gero eta gehiago entzuten dena, desazkundearen ideia da. Desazkundeak esaten duena gutxi gora bera da, ez da soilik ekonomia aldatzea, ez da dena berdin egitea baino berde, baizik eta gutxiago egitea, txikitu behar dugula. Lehen esan dugu, Nafarroan 60.000 kilo arropa botatzen direla. Pentsa, bakero bat egiteko 10.000 litro ur erabiltzen dira. Desazkundeak hemen dioena oso sinplea da, ez erosi. Eta zuk zer egin dezakezu? Nik uste dut zuk egin dezakezun onena dela guztiekin gauzak aldatzen saiatzea. Hau da, pertsona batek egiten alduen onena da gauzak modu kolektibo batean aldarrikatzea.
Izan ere, garrantzitsuena ez da zu aldatzea, baizik eta zu bezala gainerako guztiak aldatzea. Eta hor ematen ditut ideia pare bat. Lehenik eta behin izaten alda gure dietak aldatzea. Adibidez, haragi kontsumoa. Haragi gorri industrialeko xerra batek, adibidez, 15.000 litro ur behar ditu. Patata kilo batek berriz 500 litro ur. Baina agian ez da soilik zuk aldatzea, baizik eta gobernuei eta udalei eskatu beharko diegu, jangela publikoetan, ospitaletan, bertako produktuak eta ekologikoak erabiltzea. Beste ideia bat, ez hartu hegazkinak. Baina ez bakarrik hori eskatu gobernuei adibidez, jet pribatuak erabiltzetik uzteko. Eta beste ideia bat, noski, zentrala, bizikleta erabiltzea kotxea beharrean. Onurak mila dira osasun aldetik, diru aldetik, ingurumen aldetik, pila bat. Askok pentsatzen dute, hau, GPN txepelkeria bat dela, baina ikuspuntu metaboliko batetik, hau da ekologiko eta sozial batetik, bere beziko garrantzia duen zerbait da. Baina berriro ere, agian kontu garrantzitsuena ez da zuk erabiltzea bizikleta, baizik eta, udalei eskatzea adibidez, kaleak peatonalizatzeko, edo 15 minutuko hiriak egiteko. Bi aukera ditugu. Edo lan kolektiboa, edo suizidio kolektiboa. Gure esku dago. Hauek ez dira nire hitzak. Nazio Batuen Erakundeko lehendakaria den Antonio Guterresenak dira. Zoritxarrez gero eta denbora gutxiago dugu. Zorionez, gero eta gehiago gara, 2018tik eta aspaldidanik ere bai. Esperantzatik ekintzara pasatzeko ordua da. Suari gasoila botatzetik uztekoa.